elkarrekin egoteko, elkarrekin ospatzeko eguna da gaurkoa. 2005 urteko abenduaren 15ean kaleratu zen lehenengo alea. Baina aurretik, urriaren 31an, urriko astelehenean, banatu zuten 0 alea. Euskalgintzako eragile batzu batu ginen, berotu ginen eta pentsatu genduen buru gogor jarrita Busturialdeko hitza sortu behar genduela. Niretzako garrantzitsu izen da saretze lan hori. Eskualde ingarela esango neuke, hitzak lagundu dabela purbet eskualde bateratu bat izeten. Hitza ezin da galdu. 20 urte bete badauzen, nik uste dut, edo gureko neuke, etorkizun baten ondino jaizo ez dinen horretxek be, euskeraz irakurteko aukeri eukiko da bela. Amarkada izen leikenez, denbora tartez bastante, mugarri hori jartzen da benei, orez hartu behar jake. Eskerrik asko hitzak danok ikusi daigun berbie, ta hitza ez dala galtzen. Lagunok heldu gara hementxe gaude Gernikan, bai etxadei eta motz paiazoa. Gaur hitzaren 20. urteurrena ospatzen ari gara. Eskerrik asko hitza maite zaitut egu hilabiraino eta huelta. Busturialdeko hitzak 20. urteurrena ospatzen duelako. Txalo bero batera hientzat. Noiz